Eskerrik asko! Pepillo! Matisa! Pepillo! Matisa! Pepillo! Matisa! Pepillo! Matisa! Pepillo! Ondo? Bai, ondo? Baixo eta entzun. Tirikitun, tun, tun. Pepillo, txapeldun. Tirikiton, ton, tona. Matixona, tontorrona. Polon, pon, pon. Txiribiton, potolon. Iritsi da tren magikoa. Ederki pasatzea, horixe da logikoa. Eskerrik asko! Zer? Ixo! Martxa da hemen behar duguna! Martxa! Bagatoz, bai, bagatoz! Pozik eta alai! Hemen dator Matixo! Felipe Trulalai! Indorroto sasoia! Humore honena! Trikitraka da saio! Preciosoena! Bagatoz, bai, bagatoz! Pozik eta alai! Alto Felipe eta Matixo Trulalai! Indorroto sasoia! Humore honena! Trikitraka da saio! Preciosoena! Kaskarra! Kaskarra? Bai. Zu bai kaskarra, zu bai. Ez da hori aguantatuko dut. Ez da Javier hori aguantatuko dut. Arratsaldeon, arratsaldeon, arratsaldeon! Aizue, nolako pomposidade sartu garen, Noski, gu ere pomposoak garelako, noski. Mr. Pomposo nagusia! Mirri eta txiribiton ikusi alduzue zenbat amama, zenbat amona etorri diren, Ai, amama asko etorri duk, bai, baina aititziak ere bai, aitzonak ere bai. Bai, baina amonak moñoñoagoak dira, amonak... Pelota! Aititziak ere bai. Ez, amonak. Aititziak ere oso presos baitzuk. Amonak. Ni zait, aitzona izango naiz, aititziak. Aiton amonak, txapeldun. Aitona txapeldun, Amona txapeldun. zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapeldun, Aitona txapeldun. zuek zarete eta benetako lagun. Agurreta hore, omen zarritzari, zentzua ematen dio gure bizitzari. Jaio hasita elu, ilaurreti bizi, hori da legea, ezin saioi ezin. Aitona txapeldun, Amona txapeldun. zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapeldun, Aitona txapeldun. zuek zarete eta benetako lagun. Horra aiton amonak ta aitonak, eskarmentua duten lagun baizintzoak. Bizitzan txapelketan, txapeldun ononak, jantzi txapela bada, mila xori
kontxo. Txiribiton Nadal. Da? Ze, Txiribiton Nadal. Nola jokatuko du Wimbledon, tenis txapelketa, raketari gabe, raketari gabe. Honek raketa baten parekoena ikusi duena, zartakina arrautza frigitzeko. Auskalo zer ekarriko digun. Txiribiton Nadal, nola jokatuko du Wimbledon tenis txapelketa sokari gabeko raketa batekin, Nola? Sokak eskatu dizkiot, ez dakit, honek akaso gitarra bat ekarriko dit. Manolo Sanlúcar retorriko zeigu hemen. Primera, motel. Passing shot. Bestea talakoa. Baina Txiribiton Nadal, entzuntzak ondo. Nola jokatuko du Wimbledon tenis txapelketa pilotari gabe? Honek duen tamainoakin auskalo ze pilotak ekartzen dizkigun. Ikuste, basket baloiak ekarriko dizkigula, edo meloiak. Primeran. Ago, pixka bat. Txiribiton Nadal. Bai, pilotak ekarri dituk. Baina nola arraio jokatuko dukik Wimbledon tenis txapelketa areri hori gabe. Kontrakori gabe. Nola? Ez daukanek erremeri hori. Txiribititin! Nola jokatu behar duk areri hori gabe, kontrak hori gabe. Kontrak hori gabe jai daukak, motel. Zer da? Txiribilla Aimarre! Kontrariorik gabe jarraitzen duk, Deus ez zein falta, baina esaten diat, noren aurka egingo duk. Kakan arroban aixena? Txibiton, txantxa gutxi nirekin, Badaki nolakoa den mirri, Txikito pero maton. Jaun Andreak, astera doa aurtengo Wimbledon tenis txapelketa. Ekin, Txiribiton! Quieto, Txiribiton!
ire atzean, ire bizkarrean, Diplodocus baxagok eta... Ez? Ire itzala izango zuan ba! Jaun Andreok, ladies and gentlemen, astera doa Wimbledon tenis txapelketa. Txiribiton, eman egurra. Atención, Txiribiton, atención! Txiribiton, amona matizona osabilei jende artean, eta iretzako lukainka otartekoa ekarririk. Bai. Bai, Txiribiton, bai. Jaun Andreo, ladies and gentlemen, mesdames, messieurs. Sorte pixkatekin, akaso Wimbledon tenis txapelketa ikusiko duzue. Auskalo! Txiribiton! Mira, ez du sinistuko agian, Baina ipurdiko azkurea xaukeaz. Nahikoa esatik! Bale! Txiribiton, noiz konturatuko aiz, ez aizela eliteko kirolaria, Kontxo? Horixe, eliteko mastodonte aiz. Tira. Az dizagun pasatakoak, eta honena izango da, ganorazko kantu bat egitea. Bestela, gure lagun hauek, aurki hasiko zaizkigu tomateak jaurtikitzen. Seguru tomate kutsatuak direla, Horixe baitaukagu gaur egun ez da, horixe gaur eguneko gaitza. Kutsadura edo non. Kutsadura edo non. Eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Aizu ama, kotxeak ejario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez bazaio, beti puntuan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aizu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik ez inori, txergatik bizi behar ostartean erotuta, zaila gaitezen deno, konponbidea baduta. Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Kuku, txotxolo mokoloa. Zeustu eduzue, txirri oso jatorra dela ez da? Ai, eta mirri oso graziosoa ez da?
Eta txiribiton, bihotz honeko mastodontea, ez da? Guazen azka! Bota gurea ematen duzue, bota gurea! Neuk esango dizuet, zeintzuk diren munduko gauzarik onenak! Narraskeria, gaiztakeria, eta beldurra! Gora kakuzai! Gora kakuzai! Gora kakuzai! Ez dizut bildurrik ematen? Beldurra, zuk pena ematen duzu pena! Baina nik beldurra eragin nahi dut. Ba oraindik asko daukazu hobetzeko. Ikusi eta ikasi. Fantastikoa da, atomikoa. Badakit, handia izaten naizenean, bere bekarioa izango naiz. Sentitzen dut, trampa daude, tramposo xamarra naiz. Eta batzutan, ezertxo ere izan gabe, eskuak pienotik azkar-azkar kenduko ditut. Eta nik eskuak entzerakoan. Zuetakon batek, txalo bat gehi emango balu, kaleratuta. Ai, baina oraindik zailo, nik eskuak entzerakoan azkar-azkar belaun gainetan jarriko ditut, eta zuek ere nirekin batera belaun gainetan jarri beharko dituzue. A ber. Oso ondo. Ondo. Oso ondo. Kontuz. A ber. Ai ama. Baina oraindik zailo jarriko dizuet, nire helburua izango da erdia baino gehiago kaleratzea. Eta erritmo aldaketak ere izango dira tartean, batzutan ikaragarri askar joko dizuet. Eta noski txaloak ere askar joan beharko dute. Baino poliki jotzen hasten banaiz. Kontuz. Baino zuek zeharo despistatzeko, batzutan eskuak pianotik entzerakoan esan dizuet belaun gainetan jarriko ditu dela, bai egia da, baino behin edo bitan, zuek despistatzeko, belaun gainetan jarri beharrean, eskuak eta besoak gore igoko ditut eta zuek nirekin batera, gore igo beharko dituzue. A ber? Baten batek azkar igotzen ez baditu, kaleratuta. Baten batek azkar eta goraino igoko ez balitu, kaleratuta. Baino, zuetakon bat urduri jarriko balitz, eta besoak igotzen baditu, nik oraindik igo ez ditudanean,
kaleratuta ere. Gogoan hartu, azkar-azkar igo behar dituzue. Goraino, nik igotzen ditudanean bakar-bakarrik. Azkenekoa. Erne. Aio, kaleratuta. Zuen baimenarekin, nire burua ilustratu egingo dut. Hau barka! Ikusi alduzu eskeleto mozolo hori? Pena ematen du beretan, pena! Ez esan inorie, baina inori ez esan, nik ere ez diot inori txibatukotan. Beno, edo zuri bai, baina zuri kontatzen badizut, zu norbait zara ez da, orduan, beno txirri kontatu egingo dizut. Kontatu, bai. Horke eskeletorrek bere historioa kontatu dit. Bai, entzun arretaz. Entzun. Tontoa omen da. Hain tontoa, bere izena ez duela gogoratzen. Eta bere aitak, umeak beldurtzera bidaltzen du. Baina ez du inorri zutzen. Alderantziz, oso barregarria da. Eta horregatik, bere aitak bronka botatzen dio beti. Ala gaina, ze tontoa den eskeleto tontoa. Argi dago, pena ematen dut. Ezkerrak ez duzuela nire historia tristea ezagutzen. Bai. Ala bai. Bai. Seguru? Bai. Orduan, txirrik kontatu dizue
Orduan, Mirrik kontatu dizue. Ojo, utzi ni bakean, ni piztina nengoen, txisa egiten gainera momentu hortantxe, eta behingoagatik salataria naiz ni izan. Hor, konpon, allá, cuidaos. Mirri ez bada izan, orduan txiribiton izan da. Zer? Zu ere pizinan zeunden? Txirri ez bada izan. Ez. Mirri ere ez. Eta txiribiton ere ez. Nork demondre zalatu du nire historia tristea? Ikusi duzue, ze tontoa den eskeleto tontoa. Atera kontuak zein tontoa den. Bere izena ere ahaztu egin zaio. Ze tontoa. Mesedez eta favorez. Ez eta ez. Mesedez, favorez eta arren. Ez eta ez. Bai bala, txorongo nazkagarri bat. Ez zara nik uste nuen bezain ergela. Zer? Orain erakutsiko didazu beldurra ematen. Ez, eta ez, nik prestigioa daukat. Eta ezin dut edozein zapabururekin ibili. Baina nik beldurra eragin nahi dut. Bazuk, pena ematen duzu. Pena! Gora kakusai! Gora kakusai! Eskubiderik, orain aitak astindu ederra emango dit. Orain, abesti polit bat egingo dugu, Katxurri miliputxi. Nor jarri zion izen hori? Antzinako erromatari idazle batek idatzi zuen. Latinez dago, iam primum omnium satis constat Troia capta in ceteros sebitunes et troianos. Alegia, katxurri miliputxi.
Kachurri milipuchi, kachurri milipam. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Coco la bicholo lo purica la momo muchaca la cabera tuta coco robucha cha cha cha. Coco la bicholo lo purica la momo muchaca la cabera tuta coco robucha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha sha sha sha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Kaixo berriz ere, ikusten dut oso ongi kantatzen duzuela, eta kanta berri bat erakustera natorkizue. Napoleonen sei gudariak, Napoleonen sei gudariak, Napoleonen sei gudariak, martxan gau guztian. Sei gudariak, sei gudariak, sei gudariak, martxan gau guztian. Gudariak, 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 martxan gau guztian. Martxan gau guztian. Oso ongi! Agur, agur, agur! Ja, askira. Bekoa. Mira, ekentzeko esan dut niri. Zindon. Bale! Mirri eta txiribiton. Txerritxoak langileak ziren. Langileak. Eta ez diskotekero arruntak. Aguafiestas, pelas, txapuztailea, potxosalea. Beti berdin, guk festa giroan nahi diagu parranda. Hoize, txibiton, hoize, babukeriaren azteko, hobe diagu, bakoitza bere txan geratu. Jopelas! Baina, Mirri eta Txiribiton, zertan ari zarete? Langileak esan dundik, langileak!
horixe, txerriok ere badiagu greba egiteko eskubidea, Txirri egoskorra, greba orokorra, txirri egoskorra, greba orokorra, txirri egoskorra, greba orokorra. Ondo da. Nik ere gauza bera egingo dut bada. Ni ere nire etxera joango naiz. Baina ez gero niri laguntza bila etorri, Ez da deskuiduan ere. Agur! Jopelas! Txarrekoak zuek, iritsi da, otxo, zitai, nazkagarria, entzun dudanez, hiru txerritxo, goxo dabiltza, hemen inguruan, ikusi aldituzue hiru txerritxo goxoak, zuk, mozolo begia daukazu, baina ez zara txerritxoa. Eta zuek astakillo itxura daukazue, baina ez zarete txerritxoak. Martxa honet. Bingo! Txerri borrosko bat handitu dut azkenean. Orain. Honekin gutxienez 5 urteetarako urdaiazpikoa izango dut! Kaixo, txerri potolon! Itxura ona daukazu! Jolaserako gogoa daukazu, Ba jolastu egingo dugu. Baina zer dau, txerri nusentea, otxo gaiztoari adarra jotzen, tururu. Txiribiton, aurrera! Atea iretzat beti zago zabalik! Gaurko askaria gaizki hasi da. Horribuluz! Baina baten faltan, bi txerritxo irentziko ditut. Barkatu, baina hau txerritxoen feista duk. Otso itxusiek, ez zaudete gonbidatuta. Baina, zer da hau? Oraindik hemen, de Montre segi 8 kuadrilla baten bila, guk ez dugu zurekin ezer jakin nahi! Txilibiton, goxetutan hauak, Zer gaitik ez gaituk, txirriren txabolara joaten, galleta batzuk surrupatzera, Ederki, eta txorixo tarteko batzuk ere gorroneatu egingo zizkiagu,
Zirri, ona gatostik, ire bizimodu tristea, alaitzera! Honezkero, afal ordua ere bada, eta ez bat ez bi. Hiru txerritxo xolomo, irentziko ditut ñam-ñam. Kaixo, zerbaiten bila zabiltza, dizkide? Bai, zerbait afaldu nahi dut zuekin. Berandu etorri zera, postrea bakarrik geldatzen da. Ea zabaldu, hau, potxolo? Kakazarra! Oraindik hemen, temosua zara gero, Dagoeneko ez naiz 8 maltzurra atzera, txakurtxo txiki bat, txakurtxo txiki bat, txakur vegetarianoa. Edeki, makurtu apurtxu bat, makurtu hemen jarri bai. Eta laster, estrellita la fantástica emango duzu. Kakazarra! Una es una tajabolda. Una es Kakazarra, una es. Ez larritu, txiribiton, majo ibilia izeta. Gainera, dagoeneko, zikin usaia nabaritzen ionik otxozar honi, ez da? Eta gainera, otxoekin ibili behar ditek, eta txerritxoekin, mirrik dixit. Beraz, argi eta garbi dago. Otxorik gabe, asko zobe. Otxorik gabe, asko zobe. Otxorik gabe, asko zobe. Otxorik gabe, asko zobe. Arratxalde ahazte zina izan da. Eta pena handia ematen digu beste geltoki batera joan behar izatea. Baina ze arraio. Ez aldakizu beste gauzarik esaten. Pepito babua, jo esaz bengoz txiribitua. Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denono bebearren
eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarra garela, deno no bebearrez. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.